Gorka Julio. talaioz ni bainatik e, kooperatibako kidea gera, una irekin batera, beste lankide bat, eta bueno, talaidez eh, kooperatiban, azkar asko, lau gauzatxo egiten ditugula, bata da tresnak eta garapena, e, zuguare librearekin gehienetan e, zer ikusi E, formazioa tal duntze prozesuak, bai, formazio baina baita ere enpresa edo erakundetan sartuta jendeari e, bertan dagoen, bueno, ezagutza bertan geldiaraztea. Horretaz gain ere, ai, e, informazio eta analizian ere egiten dugu, aurkularitza teknologikoa edo esan daitekena. Eta azken, e, zer bezala, ekonomia sozial eta eraldatzailean edo ekonomia bestera batea ulertzeko e, ulertu nahi dugu eta ulertzen lagundu nahi diogu gurekin batera hazi nahi duten eta horretarako ba, beste lerro batera trago ba, era ba, kooperatiba, edo kooperativismo edo eredu kooperatibo hori pixka sustatzen laguntzeko. Gaur hona datorri da, ubik ekeskatuta, pixka ikuspegi orokorra ematen saiatzera e, bueno, teknologia libreak, eduki libreak, ezagutza librea, ezagut, orokorren dual ezagutza librea izan daitekena baitan, ez? E, igual askotan oso modu fragmentatuan ikusten da, hau da, e, bate software egiten du eta ze ondo proiektua edo beste batek egiten du hardwarea eta eta baino biek ez da bat inongo asoziaziorik asozi edo edo autore batek erabakitzen du e, izentzia libre batean publikatzea bere liburua eta ez du inongo loturarik software er librearekin. Baina bueno, e, gai ez gai azalduz, e, saiatu dena da guztiari ere ematen nolabait osotasun bat. Internetek hori suposatzen du jendearen arteko lotura gehiago, jendearen arteko lotura zuzenak eta horrek rekonfigurazio bat prozesu bat abiatzen du, baita ere formak, baita ere dispozitiboak, e, jendea biltzeko era eta sortzen dira mugimendu, artefaktu, ideia berri asko eta ezberdinak eta horrek 21 e, garren betean lerengo e, ja 10 e, urteak igaro ditugunean ja ikusten ari dira aztarna baino gehiago direla, nolabait e, ja mundua bestera batea gatuko dela. Hori ere saiatze saiatu gara gaurkoan kontatzen eta bukaeran nolabait e, bi adibide oso politzi izan ditugu, e, Katakrak eta Makusi TV eta bueno, ba, benetan nahi gabe ikusi dugu nola E, egin dugu, bai eduki, bai e, lenguaia, bai e, bueno, jarguarra bestera batera espazioa. espazioa. E, nola denek, nola uztarketa bat, baina automatikoki eta momentu horietan gainera, derrepentean, ekonomiare agertzen da. nolabait bakoitzak ikusiko du zera eta baina katakrak kooperatiba e, bat da, taberna bat ere bat da, liburu bat da, liburu den da bat, eta esan da, espazio sozial bat, baina agertzen da ekonomia, eta makusitea egu behu errealitate bihurtu nahi duen proiektu izugarri bada, ez? Eta orduan, berehala bakoitzan bere bizitzatik edo bere zeatik ekonomia agertzen da, baina behar e, erreal batetik abiatuta, oda jendeak bere bizitza etorkizuna bere nahi dituen proiektuetatik abiatu nahi du eta hortaz bizi nahi du. Etorkizuna, e, ciberpunk esaldi bat oso dago eta etorkizuna hemen da. Gertatzen dena ez dela barreiatu. Eta orain esperientziak ikusten ari gara, esperientzia ezberdinak, oraindik konfiguratu ez direnak eta gainera E, ikasteko balio behar digutenak. Horiek gabe ez dago beste ezer eraikitzerik. Eta esperientziak bizitzen ari garenak eta ikusten ne. ditugunak dira. Ikusten dugun nola kooperatiben munduan e, sortzen ari dira ba, lehen e, behar bada. Halde batetik, etorkizun berri bat konfiguratzen ari gara eta aldi berean atzera, atzerako zer berreskuratu dezakegun ere ba. pentsatzen, ez? Orain, justo Euskal Herrian eta no, estatuan espazioekin gertatzen nahi dena. E, donosti ingurua momentu honetan, auzo asko nahi dituzte hartu espazio propio, espazioak, beraien auzo, auzoan egin nahi ekimenak egiteko. E, ba daude, ba, ekimena, hemen egia, egian bertan. Edo bietan. Edo bidebietan. Ez da kasualitate ere, e, orain txe, azte honetan, kanbi ezen Bartzelonan gertatzen ari dena izatea, e, kasi-kasi, estatu mailako konflikto bat eta da e, lehen e, garai batean espazio sozial txiki bat, baina uz, eta auzo batean kokatua eta hori botatzeak ari du sortzen e, lehen mailako arazo politikoa zergatik, baina ja, espazio komun hauek ja e, gizarteak ere bere propio bezala ari ditulako asumitzen eta bueno, hori bada eraldaketaren za erakusgarri bat krisi krisia ezagutu dugunok eta bizi bizitzen dugunok, ez? E ikustegi dugu nolak kontzertazio pribatu publikoa kasu askotan ba e, nefastoa izan den kasu gainetan. Orduan nere, desio bada, baina uste dut egi ere izan bar duela eta da eh justo hori ordezkatu eta sortzen ari den hirugarren e, nolabait espazio hau eta publikoaren arteko uztarketa bat ematen bada niretzako fase honetan gauza positibo bezala e, ikusiko nuke. Eta uste du sortzen ari gauza horiek guztien nola nunbait nun aurkitu behar badute egoera horretan aurkitu behar direla. Ez dugu esango, hau sortuko da edo beste hau sortuko da, baina bai desio bat, baina egi bihurtu behar duena. Eta horretarako Et, lana hau behar dugu edo behintzat e, e, bueno, e, eduki libreen, edo ezagutza librearen mundua, mundu ezberdinagoetan hau hauetan gabiltzanek landu behar dugun e, espazioa ba da. Eh? Eta, bueno, ez da eman behar dena, ere, zen askotan, ez da da, falta dena. Gai inguruko ez da erreal bat. Eh? Gizartean ez dago ez esta da bueno, badaude kasuak, eh? E, konkreto, alena ipatu et, e, kanbi esena Katalunian, baina e, ez da hori area gotu behar da, benetan aurrera egiteko. Ipuin polit bat, izan behar du. Hori da, niretzako, relatoa sortzen joango gara, baina errealitatetik, eske errealitateak badaude eta gara mm. da bat, baina pasako da beste be, beste ikusi dugu gaur ere, pasako da beste fase batzuetara eta hori gertatzen denean konturatuko gara ba beste mundu batean bizi garela igual, mm, ez? Bai.